Bueno, dakizuenez, azken bolada honetan eta Frankoren exhumazioa dela eta eztabaidak berriro agertu dira Franko familiaren inguruko ondasunei buruz eta nola ondasun horiek lortu zituzten euren diktaduraren erramienta erabilita, hainbat pertsonaren ondasunak eta ondarea zapustuz, eta gurean Bizkaian ere horrelako omenaldiak egon zirela salatu nahi izan dugu. Dakizuenez, 1950ean, Bizkaiko aldundiak garai horretan Franko ohorezko bizkaitar adoptibo izendatu egin zuen. Eta 1962an Frankori Bizkaiko brillante domina eman eutzon. Horrela, 2001 urtean, Bizkaiko batzar nagusiek arauzbesteko salo bat aprobatu zuten, non titulu hori deuseztatzea, lurraldean geratzen diren aztarna fasistak kentzea eta domina hori fizikoki Bizkaiara bueltatzea aprobatzen izan. Ekimen hori, bai AJPNV, bai Eusko Alkartasuna eta baita Ezker Batua Izquierda Unidaren sinadurapean aurkeztu egin zen. Lehenengo puntua, titulua kentzearena, Bizkaiko Foru Aldundiak aprobatu egin zuen 2012 urtean, hau da, 11 urte geroago, baina bigarren puntua eta hirugarren puntua gure ustez egiteke daude. Bizkaian hainbat aztarna fasista geratzen direlako, eta bigarrenik Bizkaitarrok ez dakigulako non dagoen Bizkaiak emandako dominori. Kontua da dominio hori Bizkaitarron ondarea dela, ondasuna dela, ez bakarrik ondasun artistikoa, baita ere simbolikoa, eta guretzako beharrezkoa da jakitean non dagoen, eta batez ere Bizkaiara bueltatzea. Horregaitik Bizkaitarrok ez dakigu, eta Foru Aldundiak orain arte ez du inolako gardentasunik emon gai horren inguruan, eta baita ere jakin nahiko genuke ia Bizkaian dagoen ala ez, eta egotekotan publikora aurkezteko. Eta ez badago, Unai Rementeria jaunak berezku dituen bitarteko legal guztiak martxan jartzea Bizkaitarron den dominio hori Bizkaiara bueltatzeko.